Astigarragako udalak 2018an gauzatutako prozesu parte-hartzailean herritarrek erabakitako pump track zirkuitoa errealitate bihurtu da. Pump track gune hau bizikleta zein skatean ibiltzekoa da. Arrobitxulo auzoan kokaturik dago eta 1200 metro karratu ditu. Euskal Herriko handienetarikoa da. Kaixo, Aitor Albizu naiz eta Astigarragan egin berri dugun pump track berriaren azalpen batzuk emango dizkizuet. Hemen atzean daukadan zirkuitoa nivel hasierako edo hasteko zirkuitoa da, horiz margotua dagona. Momentu honetan zirkuitoaren sarreran gaude, beti garrantzitsua da sarrerak errespetatzea. Astigarragan dugun zirkuito handia esplikatuko dut pixkat, urdin koloreko zirkuitoa da. Sarrerak eta irteerak zirkuito txikiak bezala markatua dauzka, bi aldeetan. Eta basikoena 4 linea dituela esplikatzea da, edozein linea aukeratu dezakezue, beti norabidea errespetatzen. Astigarragako pump trackera etortzera gonbidatzen zaituztet, beti arauak errespetatuz, kaskoak erabili eta protekzioak, zirkuitoa txukun mantendu eta besteekin distantziak mantendu, eta animatu. Emandako pausoetan, galdera ikorrak, emango ditugunetan. Galdera bakoitzak, erantzun desberdinak, zeure erantzunez, egintzazu zeure bidea. Egintzazu zeure bidea. Egintzazu zeure